80an hasi ginen. Gellirukupen historia 80 dator. Eta, bueno, oraindikan pues batzuk bintzat hemen gabiltza bueltaka. Gero etorri ziren hauek, lan pila bat iten dutenak. Eta, bueno, pues bultzada hundia eman zioten, eman diogu denon artean, eta orain arte bintzat hemen jarraitze dugu. Noiz arte ez dakigu, lan asko ematen du Gellikupek, baina ilusioatago gu ere jartzen diogu, orduan ba. Momentu neurrea. Eta berritu inda, gaztiak eta beste idea batzuk batuzte, eta zehatu inda. Gauza gehiago iten jugu, leheno binon. Pentsatu behar da, taldian, gaztiak gerra lagun. Ez oso gaztiak. Osea, esan nahi dut, beraz adin tartean ari garan hitz egiten, ez? Osea, gazteena 55 bat urte edo izango txu, ez? Leheno kursua bakarra iten genuen, binoan beste gauza asko iten jugu. Herria irekita. Bai, herria irekita hoi da. Hortikan joa ez pixka bat, ez? Emakume helduak garrantzia eta ikusi ezin hori alde bate uzteko, ez? Osea, hor gaudela, badakagula zer esatia, badakagula non bildu, non hausnartu, non ikasi, ez? Eta horrek nik uste dut oso garrantzitsua dela gaur egun, ez? Ez geha mugatzen formakuntzara. Hoi, importantea da, formakuntza, eta horrekin jarraituko dugu, asteazkenero eta ostegunero, baina ez geha horretara mugatzen. Eta herrian, pixkanaka, jungera, asanblada feministakin biltzen, eta jungea beste eragileekin batera elkarlanean, ez da? Hau da, herrian sortzen diran premietan eta herrian sortzen diran movimentuekin bat egiten dugu, eta saiatzen gara elkarlanean herri eragile sortu bihurtu gara, erabat. Hori da. Artean asko hitz egiten da gazteen sexualitatearen inguruan, baina helduak ere badugu, eta horretaz ere hitzen beharra dago. Eta ikusi zeina baztertua, ukatua. Tabu bat. Eta orduan hortikan pixka bat. Bueno, eta zorionez azkeneko urtetan geixo heltzen zaio zinema aldetik edo literatura aldetik. Gaur egun ere sarri izatea badirudi ez dakit pekatua dela, ez? Bai. Edozein lekuta sartzezate, ni esperimentatzen ari nizen gauz bada, eta zerbait esan marri alimadizute ere, halako erreserba bezala ulertuko te dit. Bai, haizu, ni sarri izango, urtiak izango ditut. Baina ulertu, kaso zu baino beto gauzak.